Bermeoko Mainu auzoan jaietan dira joan den ostiraletik hasita. Asteburuan zehar hainbat ekimen izan dira. Besteak beste, motz txapelketa, sukalki txapelketa, tortilla lehiaketa, bertso afaria, umentzako puzgarriak, zaldi probak eta bar. Auzotarrek musika eta festa giroa nagusi izan dute beraz asteburu osoan zehar. Eta oraindik ere, uztailaren 17 bitartean, badute zertan gozatu. Astelehenean Karmen eguna ospatzen dute mainutarrek. Eta goizean, mesa eta umentzeko jolasekin ondo pasatzeko aukera izan da bertan. Euskaraldiari ere tartetxo bat egin diete jaietan. Arratsaldean ere, mesarekin hasten dira ekitaldiak. Ondoren, herri kirolekin gozatzeko aukera dago, eta gaueko 9 aurreko egunean lez, zaldi probak ikusteko aukera dago bertan. Gainera, egun guztian zehar, Roberto eta Idoia trikitilariek giroa berotzeko ardura dute, eta etxeko txikienek gaztelu puzgarrietan gozatzeko aukera ere badute. Jaiekin bukatzeko, asteartean ere goizean mesa ospatuko da, eta iluntzean, trikitilariek giroa elaitu bitartean, bakaioa dastatzeko aukera ere eskaintzen da. 9 zaldi proben azken txanda izango da, sari banak eta ekitaldia baino lehen. Eta jaiak ongi bukatzeko, nekazal turismo batean, egonaldi bat zozketatuko dute mainutarrek.